orain dela 350 milioi urte karboniferoko baso erraldoiak sortu ziren. Euren itzalpean, dinosauroak eta gerora lehen hominidoak babestu ziren. Esan dezakegu beraz, inolako dudarik gabe, denboraren lekukoak izan direla hain maiteak ditugun zuhaitzak. Gainera, gizakioi babesa, elikagaia, berotasuna, langaia eta sendagaiaz ere hornitu gaituzte. Are gehiago, sendotasunaren eta iraunkortasunaren ikur bihurturik gaitasun magikoak egotzi dizkiegu. Egun, Gipuzkoa lurralde menditsua da. Lurraldearen 73% basoa da. Eta badaude zuhaitz guzti horien artean, arrazoi ezberdinengatik bereziak direnak. Zuhaitz apartekoak dira. Ezagutu ditzagun. Artea. Hosto iraunkorreko zuhaitza da. Enbor gogorra eta azal iluna eta zartatua ditu. Bakunak, txandakatuak, obalak eta horztunak dira hostoak. Larrukarak eta distiratsuak dira gainetik, eta argiagoak berriz azpitik. Artearen fruitua, ezkurra udazkenean heltzen da. Ezkur heldugabeak urte osoan egoten dira zuhaitzean, bigarren urtean heldu eta erortzeko. Berioko artea. Berioko zuhaitza oso tamaina handikoa da, eta ingurune guztiz hiritartuan dago. 4,65 metro perimetro edo gerri buelta, eta altueran 23 metro neurtzen ditu. Garabi batek adar bat hautsi zion, eta egun zainketan neurri bereziak hartzen badira ere, desorekatuta ikusten da. Euskal mitologian zuhaitz sakratutzat hartzen da, beste hainbat tradiziotan bezala. Sendotasunaren eta bizitza luzearen sinboloa da, 1000 urte baino gehiago bizi daiteke. Aizarnazabalgo artea. Zuhaitz honen edertasuna eta tamaina apartekoak dira benetan. Izan ere, 16 metroko altuera du eta 5,5 metroko gerri buelta. Azpiazuko artea bezala ezaguna baserri honen lurretan egoteagatik, inguruko frutarboletatik ondo bereizten da. Eta bertakoek diotenez, bere adaburu itzelak 200 buruko artaldea babestu dezake. Artearen zura oso gogorra da, eta lanabesen kirtenak egiteko erabilia izan da. Eta ikatza egiteko ere oso preziatua da. Ezkurrak ehotuta, irina egiteko erabili izan dira, eta beste zereal batzuekin nahastu, ogia egiteko. Edonola, erabilera nagusia abereen elikadura da, bereziki zerriena. La Ley de Conservación de la Naturaleza del País Vasco del año 1994 establece la figura de los árboles singulares dentro de los espacios naturales protegidos. El objetivo es establecer la protección de aquellos ejemplares extraordinarios que destacan por su edad, tamaño, historia o situación. Los 10 árboles singulares con que cuenta Guipúzcoa en la actualidad son fruto de la declaración efectuada en el año 1995, ampliada posteriormente el año 1997. Se trata de un listado abierto. Inicialmente incluía un árbol actualmente desaparecido y existe una propuesta para la incorporación de otros nuevos ejemplares. Los árboles singulares son elementos protegidos y su gestión corresponde a las respectivas diputaciones forales. Está prohibido destruirlos, dañarlos, marcarlos, así como utilizarlos de apoyo o soporte físico de objetos de cualquier naturaleza.
Para garantizar su protección, se establece una zona periférica de protección que engloba una franja de terreno de 3 metros alrededor de su copa, en la que queda prohibida cualquier actividad que pueda incidir negativamente en el árbol y en el suelo, especialmente encender fuego. La mitad de los árboles singulares de Guipúzcoa se encuentra enclavada en entornos urbanos y la otra mitad en entornos rurales. Los desarrollos urbanísticos, las infraestructuras y las actividades agrarias o forestales deberán tener en cuenta su carácter de espacio natural protegido y no afectar negativamente a su preservación. Por otro lado, es importante incidir en su divulgación y conocimiento por parte de la población. En este sentido, el catálogo del paisaje del área funcional de Zarautz-Azpeitia, Urola Kosta, realizado por LKS para el Gobierno vasco en 2012, incorpora los 3 árboles singulares existentes en este territorio dentro de los valores ecológicos del paisaje. Igualmente propone su adecuada señalización desde los itinerarios paisajísticos que discurren por las proximidades de los mismos. Agin arrunta. Naiz eta 20 metrorainoko altuerara iritsi, askotan zuaiskaren itxura izaten du. Enbor lodia eta leuna du, kolore arri purpurakoa. Hostoak linealak eta puntazorrotzak dira. Berde iluna gainaldean eta argiagoak azpialdean. Loreak, arrak zein emeak, txikiak eta horiak dira. Lorearrak zuhaitz batzuetan sortzen dira, eta emeak beste batzuetan. Hau da, dioikoa da agina. Fruituak, ariloak deitzen direnak, eraztun mamitsu gorri bizi batez inguratutako haziak dira. Aginaren ariloa oso janari estimatutzat dute txoriek, baina aginaren atal guztiak, ariloa izan ezik, pozoitsuak dira. Pagoetako agina. Pagoetako parke naturalean 200 urtetik gorako zuhaitza aurki dezakegu. 14 metroko altuera du, eta gerri buelta berriz 3,25 metrokoa. Antzina, arkuak egiteko erabiltzen ziren aginaren adarrak, meheak eta malguak baitira. Bestalde, aginaren zura oso gogorra da, eta ebanisterian oso estimatua izan da. Euskal Herriak zuhaitz sakratutzat hartu izan du agina, eta hile munduarekin lotu. Gipuzkoako armarrian ageri diren ur gaineko 3 zuhaitzak aginak dira. Kondairak dioenez, erromatarren aurkako gerretan, euskal gudariek zuhaitz honetatik lortutako pozoinarekin bustitzen zituzten beren geziak. Preso hartzen zituztenean berriz, hil aurretik, fruituetatik lortutako narkotikoa hartzen omen zuten. Ginkoa. Asiatik datorren zuhaitz gimnospermo hau fosil bizidun ezagunenetakoa da. Biziraupen luzeko zuhaitza da, eta Japonian 2500 urte baino gehiagoko aleak aurkitu dira. Hostoak kimuta multzukatuta hazten dira. Hosto hauek bereiztea oso erraza da, haize maile forma duten bakarrak baitira. Ginkoak dioikoak dira, hau da, zuhaitzeme eta harrak daude. Aintzinako zuhaitza izanik, ugalketa egitura primitibo xamarrak du. Haziek, fruta itxura erakargarria badute ere, azido butanoiko ugari dute eta usain oso desatsegina darie. Hernaniko ginkoa. Goizeguzkiko lorategian aurkitzen dugun honek 4,5 metroko perimetroa eta 21 metroko altuera ditu. 110 urte ingurukoa dela kalkulatzen da. Imaginatu oraindik zenbat hazi daitekeen. Bere zurtoinean aurkitu ditzakegun markak guda zibilean talaia moduko batera igotzeko jarritako eskailerak sortuak dira. Zuhaitz hau batez ere apaingarri bezala landatzen da. Eta berezik ikusgarria da udazkenean, bere hostoak horitzen direnean. Baina, bitxia da landatzen diren ale gehienak harrak direla. Hemen fruituei darien kirats desatsegina dela eta. Dena dela, Hernaniko hau ale emea da. Haziak,
Asiako zenbait eskualdetan jan egiten dira, bereziki ospakizunetan. Baina hazi hauen gehiegizko kontsumoa toxikoa da. Farmazeutikan zuhaitz preziatua da jinkoa, eta bere flavonoideak dementziarako zenbait botikatan erabiltzen dira. Pagoa. Zuhaitz osto erorkorra da pagoa. Itzal handia ematen dute, eta bere oihanpean landare espezie gutxi ateratzen dira aurrera. Ostoek punta zurrotza dute, itxura eliptikoa eta ertzak uindunak. Loreak, txikiak eta sexu bakarrekoak, udaberrian ateratzen dira eta haizearen bidez polinizatzen dira. Fruituak 1-3 pagatxa izaten ditu. Ebakidura triangeluarreko ur txikiak dira. Jangarriak badira ere, tanino kopuru handiak zapore mingotxa ematen die. Altzoko pagoa. Zuhaitzonek 23 metroko altuera du, eta gerri buelta berriz 5,15 metrokoa. Imazeko pagoa bezala ezagutzen den pago motzau, altzoko oiarbide basarritik gertu, Juan Antonio Imazek landatu zuen 1836an, ezkondu zen urte berean. Pagoaren egurra oso erabilia izan zen Erdi Aroko bordinoletan, eta geroago, zuhaitza moztu beharrean, adarren inausteari ekin zioten egurra sustiatzeko. Horrek eragiten du hain zuzen ere, pago motzen forma berezia. Bere egur gogorra oso estimatua da gaur egun zurgintzan. Magnolia, jatorria Ipar Amerikan duen osto iraunkorreko zuhaitza da. Zurtoin motza dauka, eta azala grisa, plaka txikitan zartatua. Ostoak, bakunak, alternatuak, obalak eta handiak dira. Zuhaitzonen atalik nabarmenena lorea da. Zuria, oso handia eta usaitxua. Loreak 2 lau egun bakarrik irauten du, baina bata bestearen jarraian oso ugari jaiotzen direnez, zuhaitza lorez beteta mantentzen da luzaroan. Fruituak, pinaburu formakoak eta gorrixkak dira. Bergarako magnolia. Olaso edo Montzoneko dorretxearen lorategian hazten den zuhaitzonek 26 metro baino gehiago neurtzen ditu altueran, eta gerri bueltan 6,2 metro. Antza denez, Montzon jaunak landatu zuen 1860 urtean bere semea jaio zenean. Bergarako alde zaharrean kokatuta dagoenez, eta bere garaierari esker, erraz ikus daiteke bere adaburua inguruko eraikinen teilatuak gaindituz. Hazkunde, motela eta bizi luzea dute. Magnoliak lehenbiziko landare loredunak izan ziren seguraski. Hortaz, zuhaitzetako lore motarik primitiboena dute. Erleak existitu aurretik bazeuden magnoliak, eta garai horietan polinizazioaz kakalardoak arduratzen ziren. Egun, erleen bisita jasotzen dute. Artelatza. Artelatzaren azala, arroa eta pitzatua da. Artelazkia edo kortxoa. Hauts kolorekoa da. Iluna azalik gabeko enboradarretan, baina gorrixka azalak endutakoetan. Ostoak, koriazeoak, iraunkorrak eta obatu lantzeolatuak dira. Oin asimetrikoa dute. Gainaldean berde ilunak eta zurixkak azpialdean. Ertz horztuna izaten dute, baina hortzak ez dira oso nabariak. Artelatzaren loreak sexu bakarrekoak dira, berde argi kolorekoak, eta ez oso deigarriak. Udaberri hasieran agertzen dira. Artelatzen fruituak ezkurrak dira. Uda hasieran agertu eta iraila urrian heltzen direnak. Ezkurrak, Quercus generoko beste espezieenak bezala, elikagai iturri garrantzitsua dira zenbait animaliarentzat. Getariako artelatza. Artelatza
tamaina ertaineko zuhaitza da. 20 metro inguru gehienez. Baina Meagaseko artelatz ikaragarri honek 22 metroko altuera du eta 4,5 metroko gerri buelta. Gainera, aldamenean zegoen beste artelatza erori eta bere adar batek zuhaitzarekin bat egin du egitura xelebrea erakutsiz. Ez da ohiko artelatza Kantauri isurialdean egotea. Berez, klima mediterraneokoa baita. Baina Getaria eta Zarautzarteko itsasertzean ordea, mikroklima berezi bat sortzen da, eta ezin duet egokitu da. Inguru horretan, arkamurka deitzen zaio. Bereziki babestuak dira zuhaitz hauek Euskal Herrian suposatzen duten bitxikeriagatik. Aberastasun handia eman digu basoak mende askotan. 14. mendetik 19. mende arte, basoa izan zen altxor kutxa nagusiena Gipuzkoan, egurra eta egurrikatza ardatz. Burdigintzarako, untzigintzarako, eraikuntzarako. Baina 16. mendeaz geroztik araudi bereziak ezarri behar izan ziren gehiegizko ustiapenari aurre egiteko. Gaur egun, gure lurraldean ikusten dugun paisaia ez da beti horrelakoa izan. Gizakiaren esku hartzeak ingurua eraldatzen ari da, etengabe eta horrek zuzenean zuhaitzengan eragina dauka. Garai bateko ariztiak pinudi zordaskatuak izan dira. Errekabazterreko galeri basoak hileratxo batean kokaturiko zuhaitz batzuk osatzen dute. Kanpoko espezie inbaditzaileak bertakoi lekuak kentzen die. Eta aldi berean, gure herri barrutan, garai bateko jauregietako lorategietan, sekuleko altxorrak ikus ditzazkegu. Zuhaitzak gure bizitzan, sentimentalki bada ere, leku garrantzitsua betetzen dute. Gehienok dugu zuhaitzen ganako atxikimendua, txikitako oroitzapen goxoren bat, divertigarriren bat, eta zer esanik ez, basoek naturan duten papera, ordezka ezina da. Lurtzorua berazten dute, izaki bizidun ugarientzat bizileku dira, uraren zikloan parte hartzen dute, baliabide iturri dira, onura besterik ez. Eta hori mantentzeko zaindu egin behar ditugu. Daudenekin errespetuz jokatuz, zuhaitz berriak landatuz, gure txikienei zuhaitzekiko maitasuna eraginez. Guztion artean asko egin dezakegu, gure landaredia berreskuratu eta gure artean beti izan ditugun zuhaitz horiek bizi eta ugaldu daitezen. Artelatzen aurrera daramagun lan arloa diversifikatu egin bada ere, gure hasiera ingurumen hezkuntza izan da, bete-betean. Funtsean, ingurumen hezkuntzaren oinarria gure ingurumen gertuenean ditugun arazoak ezagutu eta horiek konpontzeko hartu beharreko jarrera eta ohitura aldaketan datza. Landaretzaren eta zehazki zuhaitzen kasuan ere ezinbestekoa da eduki batzuk ezagutzea. Eta hor dago gure lanaren atal garrantzitsu bat. Aritz kanduduna. Osto erorkorreko zuhaitza da, eta 40 metro garai izan daiteke. Zuzena, laburra eta lodia du enborra eta azala arre iluna da. Erorkorrak eta lobulatuak dira aritzaren ostoak, sinpleak, txandakatuak eta txorten txikikoak. Apiriletik maiatzera loratzen da aritza. Haren fruituak, ezkurrak, irail urrian heltzen dira, eta txorten luze baten puntan hazten dira. Abereentzat da ona ezkurra, txerrientzat bereziki. Igarako aritza. Bere ia 20 metroko garaieratik igarako poligonoa ederki ikusten da. Gainera, zuhaitz ikusgarri honek 4,5 metroko gerri buelta du. Naiz eta ingurune hiritartuan egon, ez da batere erraza zuhaitz hau aurkitzea. Aritzaren zura oso preziatua da. Zurgintzan, upelgintzan eta ontzigintzan erabiltzen da. Haren egurra erregaiona da. Eta ikatza beroa ahalmen handikoa. Biziraupen handiko espeziea da. Batzuetan 1000 urte baino gehiago bizi daiteke. Gernikako arbola zaharra bezala. Oso leku garrantzitsua betetzen du mitologian eta herriko tradizioetan aritzak. Zuhaitz beneratua izan da herrialde askotan. Aritzaren inguruan egiten ziren herribilerak, akelarreak, druiden batzarrak eta izaera animista duten beste erritu batzuk.
Sekuoia. Kaliforniatik datorren zuhaitz hau osto iraunkorrekoa da eta oso bizitza luzea izan dezake. 2000 eta 3000 urte inguru. Munduko zuhaitz moten artean garaiena da, 125 metroko garaierara iritsi daiteke. Enbor zuzen eta azal zimur eta aritsua dauka. Ostoak, ezten formadunak eta kiribilduak agertzen dira. Haziak, konoetan daude hertsirik, eta luzez egon daitezke bertan, konoa lehortu eta askatzen dituen arte. Arrasateko Sekuoia. Monterron jauregiko lorategian dagoen zuhaitz honek 38 metro ditu altueran eta 6,2 metroko gerribuelta. Baina ez dago bakarrik, beste ale handi pare bat ere badaude. Subespezie ezberdinetakoak badira ere. Egun aurkitu daitezkeen landare izaki handienak dira sekuoia erraldoiak. Izan ere, ezagutu den alerik zaharrenak 3200 urte zituela kalkulatu zen hazkunde uztaiak zenbaturik. Douglas izeia. Ipar Ameriketatik datorren konifero hau munduko zuhaitzik altuenetarikoa da. Enbor zuzena eta lodia du, eta horratz formako hostoak. Hauek, kiribilduak agertzen dira eta igurtziz gero oso usaintsuak dira. Landare monoikoa da, eta lorearrak lore emeekin batera ale berean agertzen dira. Lorearrak horiak eta zintzilikariak dira, eta emeak aldiz hori berdexkak eta tenteak. Pinaburuak zintzilikariak dira, eta aurkezten dituzten estalezkatengatik dira bereizkarriak. Albizturgo Douglas izeia. Gipuzkoako zuhaitzik garaiena Albizturren dago, eta bero 64 metroekin 15 solairuko eraikin bat gaindituko lukeen Douglas izei bat da. Eta oraindik ere, hazten jarraitzen du. Espezie hori 100 metro izatera iristen data. Bere zura oso preziatua da altzari gintzan bai eta papergintzan ere. Gumersindoa Azurmendi aitzindaria izan zen espezie horren landaketan 20. mendeko 20. hamarkadan. Gure Douglas izeia beste kide ez inguratuta hazten da Albiztur eta Tolosa arteko mugan dagoen baso eder batean. Ezagutu ditugun 10 zuhaitz hauek, egun Gipuzkoan apartekotasunaren ikur ofiziala jaso dutenak dira. Baina gure herri, baso, lorategi eta bazterretan asko dira guretzat zuhaitz bereziak direnak, eta gure babesa eta mirespena merezi dutenak guztiak dira denboraren lekuko isilak.